Kaixo, txoriene, guardion, Zigorriturrieta. Kaixo, Patri. Gaurkoan, ostegun biralak ditugu, berez, internetetik hartutako errezeta ospetsuak ekartzen ditugu telebistara, eta gaurkoan bustana, ekarri dut? Bai. Bustanaz, betetako nioki batzuk. Niokia beteak inaldira? Niokiak beteak, ez dakit ikusi dituzun honek, porque niokisak izan daikonak txiki-txikitsuak, eta gero badauz, isak kroketak ematen dauen niokiak. Eta horrek batzuk izaten di bakarrik patatanak, baina beste batzuk, ukitzen daue bere betegarrisa, aragisa, gazta, eta desberdinak. Beraz, nahi gaurkoan, olako batzuk, egin biditxut, edo saiatuko naseitzen, eta hori, bustanez betiak. Eta gero lan saltzatxo batekin, bustanak, askatuko dauen saltza bebai erabiliko, kontauko txut edo ze. Hasi. Txal bustana lapiko baten olixuakin kosinako eta gorde. Gero lapiko berian tipula azenarixua eta tomatia erregoziko, aragisa bota eta tomatiakin, arduakin eta saldakin kosinauko ordu baten. Gero aragisa osten danean desegin egingo, bolatxuakin eta izostu. Eta patatak egosi, zapalduko ditugu, eta gorringuakin, gaztakin eta irinakin nahaziko ditugu ore bat inarte. Bilduko dugu aragisakin, egosi, eta gero saltza bat egingo, krema, gazta eta gurinakin. Titau? Titau, erango da bere denboria. Lana dauka, eta, egia da, hori Patriketan nik behin baino egitean esaten dugu, ez? Hemen bakizua egiten dugu legun baten batek errezeta luzea, eta bestean motza. Egia da, errezeta piralek zerbait baldin badaukatea da, normalean oso askarrak izaten direla, ez? Gaina azkenean, birala izateko lehenengotan interneten ekusi behar da, 20 segundu, 30 segundu asko. Neurriak ongo dira? Geroz eta luziauak izaten dira bidixua, kontxa badau joera bat, edo tendentzia bat, luziauak itxeko, eta badauz minutu terdikuak bebai. Bai? Zukaldari honek, nik errezta hartu duten honek... Zelako mutil katxarrua. Katxarrua esat pentsatzen eri. Ez da julenek jasando. Bai, guztau jako? Guztau eso, mutil katxarrua, nik izakin, normala, pentsatzen nire zenarrakin konparauta, sistreina. Noma jatetxean ja ulan. Gonda urtietan lanian, beraz, oso zukaldari ona da. Eta hori, aragisa ingo, gatza, eta piperbeltza bota, eta gero, lehengo gauza ingo duguna da, sartaginen ez, lapiko askarrean, markatu, apurtxo bat, hori ez, bere sukuak eta holan... Barruan da, mantentzeko, ez? Oso ondo. Orduan, horretarako erabili biotena, ikusi dozu igual azken aldixan, hementxe daukagula, olixo berezi bat, fetenliba, hau da, urzanteko marka bat, ez da olio findua, honek dauka, 140 oliba olio extra virgina, eta bestia da patxa, orduan da oliba findua, baino askoz be onaua, osasungarrixaua, eta erabili aldozu frigitzeko. Frigitze prozesuan da bikaina, gozogintzarako bebai. Hau gixatzeko, beraz, fetenliba, urzanteren marka, aukera bikaina. Tanik botakotzat, holako, txorrota da on bat, eta hemen txeingo, aragisa, frigitu. Normalian, jendiak itxen dau, hau irinetik pasa eta kosina. Unik badakizu normalian itxen dutela, baina errezeta hau, pauso jarraitu biotenez? Nomadekoa Zigorriturrietare jarraitzen dioz. Zigorriturrietak irinetik ez du pasatzen inoiz. Orduan, zentzua dauka. Eta zentzua dauka moduan, Patri izan da, kalidadeko errezeta bat itxeko, kalidadeko produktuak erabiltzea. Olioa, bustana, dena alakoa. Orduan, hemendik zerbait txarra atera, noski, atera alda, beti atera alda zerbait txarra. Baina egiezan itxura oso ona dauka, eta legunean bustana egin nuen, txaskenengo zein genuenean, nik egin nuen, goratzen zaretak nola egin nuen nolan fuaz betea, eta niri bustana bada gauza bat. Garai batean bustana zan, jende txiroaren dara plater bat, eta ez da izan, baina hori urteekin aldatzen joan zan, eta, badaude lehen erreferentziak bustanan inguruan, erromatar, peninsulan jaten zala, gainak, beti Kordoba inguruarekin dalotzen da, eta hau da, badaude erromatar garaian, hau zan Marcos Gabius Apicius, eta bere liburua de Recochinaria, eta han idatzi zuen, baiabaz daude bustanan inguruko errezeta bat. Alabe gaur egun gehien bustanan inguruko errezeta egiten dana, hau da, omen da, 18. mendeko ero, eta ordundik errezeta horrekin, bueltakak egin zen ikustut, bustana ia denok antzera egiten dugula. Gorritu, barazki ezberdinak, eskura dauzkazuenak, ero
garaian arabera, barazkiak, salda, bueno, ardo, bai, jendeak, ardo txorrota. Denbora bieda, denbora, pazientzia, kasola normal baten itxen bozue, 4 ordutik 3 ordutxo, eta lapiko azkarrean ordu bat. Orduan, bueno, denbori auki bira. 2 mende gora jo naiz. 16. mendekoa erabiltzen den errezetak aurreu. Eta bustanen inguruan zer esatea, bueno, hor, kosixan aldetik hor mosten dala, bakizue kolageno pila badaukala, azkenean atal ezberdinez dira, ezurra eta kolagenoa, eta koipe gutxi daukan atal bada, naiz eta badaukan, zebeti, mugimenduan dago. Neguan gutxiago lan ingo du, euli gutxiago daudelako, baina behian bustana bintzat, animetzena, alde batera, bestera, alde batera, bestera. Eta zuk, esan zuztasun zigor, niri pentsatzen gatela lana, aizu, lana, bustana, karo, dauka atal batzuk ze bustana, holan da geroz eta finagoa da. Orduan, dauz atal batzuk lodixak eta beste batzuk finak. Eta zuk, kosinatzen dituzula, atalatzen dituzula lehen hau txikixak, eta gero haundixak. Zazkenean, egosketa... Baina lapiko askarrak hori ez dizu. Karo, lapiko askarrian, ni bai iten dudana, nahi desan zuk, hau, ordu betero kalkulatzen duzu, ez? Ordu, segun, egia da, tamainaren arabera. Hor beste truko bat da, bai, behi berdinaren, txal berdinaren, zezen berdinaren bustanak erabiltzea. Jende askondako iten baduzu, egia nahi eta nahi ez, bustan bat baino gehiago beharko duzu. Eta hor gertatzen da, animalia hori, segun nolakoa izan da, ero adinaren arabera eta atal batzuk behi batenak hau da, lehenago egostea beste behiarenak baino. Ordan saiatu behar da beti, behi berdinaren atalak alde batetik egostea eta beste behi batetik demadu beste alde batetik. Baina edo, buruko mina da. Bustana jan behar badozu, bakarrik bikotiakin jan. Hori da, hortak horrein behar dana da, lapiko askarrean beharrean, beste lapikoan, lapiko askarrean 50 minutura ireki, atal finak atera, eta besteak ikusiko duzu, gogorrago daudenez, horrek hartu, eta beste ordu erditxo bat, sartu, eta listo. Baina lapiko normalak ematen diguna, luze izan behar dugula, baina aukera ematen digu, beti jolasten ikusteko, ze atal egosita dauden arabera, juteko ateratzen, ez? Baina, gaur egon gehien hon ikustot, nik neu behintzat, lapiko askarra beretzen dut, baina esanakoa, bai iten dudana, 55 minutura, irikitzen dut, atal meak ataltzen ditut, eta lodiekin jarritzen dut. Horrek, segi gure ematen. Eta hementxe, gure eragisa, eman dutzau olako gorritu bat, eta ontsa sartaginean, ez dakit altua da, ez dakit ikusiko da, baina hemen geratzen die, bere aragisan arrasto danak, holaxe hobeto, arrastoak, txorienetarrak, arrastoak. Kaixo, urte askotako. Eta hementxe egingo ditugu, barazkixak erre gorritu. Tipula, azenarioa 2 edo 3, azkenen tamainen arabera behitxu. Tipola igual terdik jarrikot, ze honek dauka... Eskina hori kenduta, ez? Hori kenduta niko da. Hola kenduta. Eta tomatia bebai jarrikot, zau. Nik tomatia kasunetan jarriko tomatia naturala, eta gero tomate kontzentratua bebai, bare bat koiara da, saporia izakontasuna emon. Oso, no? Bustanakin, aipatu genuen, kartilago asko, ezurre durandako oso interesgarria, horbe egia da, segun erabiltzen badu, txalan, bustana, bakizue, aragi askoz zuriagoa, finagoa, zapore aldetik era gutxiago, koipe gutxiago, eta animalia azten duan einean, behiak eta zezenak, iriana baita ere, horre behi zarrana esaten dana, horre koipe gehiago, zaporea aldetik ere ez dago konparaziorik. Kolorea ere ilundu egiten da, eta niri aukeran, maia zue behi zarran olako bustan bat, horre denbora gehiago beharko du egosten, baina zapore aldetik ere benetan aldea dagoela, ez? Merezi dagoela denbora extra hori, ez? Nik uste bai. Gero betaldeko vitamina pila bat dauzka, kolageno asko du, behin baino goietan egin dugu, proteina, interesgarria, zerbait, eta esan dakoa, denbora behar du egosten. Baina gaur egun arategi pila batek bustana prestatuta ere saltzen dute, eta ez badute saltzen eskatzen badiezu, hauek, zeintzuk, sukaldea daukaten, ze gaur egun ez daude arategi guztiak guk hemen aipatzen dugu, ez? Gaur egun arategietan janari prestatuak gehiago gordina baino. Badaude arategi batzuk oraindik jarraitzen dute lehengo era tradizionalean, baina gehienak orokorrean janari prestatua daukate, eta eskatzen badiezu, datorren astenerako bustana prestatuta
3 razio, prestatuko dizuete. Bai. Pena da nik hemen hori esaten notea, oberena da, guk esaten duna, txorien ikusi zer esadan egitea, ze hemen beti esaten duguna, honek ez dauka ezer eskar egon behar ordu bete, ordu terdi hor begira, baizik eta utziko dugu hau, gero, atera ezurrak, atera bustan zatiak hortik, birriñu, sartu berriro, eta indala hau, ez dauka ezer gehiago. Esango, hau izango zala, lehengo aukeria, ez? Zuek, arategira joen, aragi puxketa erosi eta kosinatzia. Bigarren aukera, beste edoze ja baino lehen, hobeto arakinai erostia, berak prestatutako zehoz etxian einakua eta kalitate honekua, erostia baino horako ultraprozesatu bat, edo horrez altzen dituzten, pizza janari prestatuak kalitate txarrekoa dienak, ez? Askoz hobeto. Horretan bustana salduko da, salduko duten. Bustana ez, urot esan igual, latako aragibola batzuk, edo horre baino lehen, hobeto arakinan gana kuetia. Hori bigarren aukera, hirugarren aukeria, jatetxera hurbiltzia, eta laugarren aukeria, bakoitzak, etxea gure dagoena. Jatetxe gehiago, batez ere, aurtengoa, nik laguna dauzkate jatetxea daukatenak, eta aurten, Gabonetan esan dute zenbat lan egin dugun janari prestatuarekin. Zegarren jatetxe gehiena badaukate beraien Instagrameko kontuak eta interneten daude danak, eta hauek eskaintza hori indute, Gabonak etorri da, Gabonetan ez duzu goi mailako janaria nahi duzu? Etorri tatatan jatetxera eta eraman janari prestatua egun hauetak. Eta harrituta geratu dira esan dut. Aizu, Zigor, hau urte guztian horrela izango bazan, jatetxea itxi, eta hau eskaintzera dedikatu ginen, lan pila bat egin dugu, harrituta geratu dira. Ez da utxartu edo, ideia bat bada, hemen txe, barazkixak erregosten gabiz, eta niokiak enbi ditzugunez, niokiak zerekin eitzen die, patatakin. Beraz, bi patata jarriko ditugu egosten. Eta lehen Zigorrak esan dau bustana, aintzina edo basan garai bat, zala txiruentzako eta. Nik entzun dut, honek, patatak, niokiak, Argentinan hori komentau gau niokiak egin itxun beste aldi baten, hilabeteko 29. egunian, jaten dira, azaroak 29 niokien eguna, abenduak 29 niokien eguna da, holan, hilero, bi teoria dauz, baina nik entzun dutena da, lehen hilabete bukaran etzala diruri geratzen, hori da nik ustot... Eta hori patata irina eta merkia zienez, niokiak izan zituzten. Hor beste teoria da, nik uste dut hori gehiago dala, azkenen hilabete bukaeran jendia, nik jatetxe batean nire bikotegia jatetxe bat zeukan, eta nik hori ezagutu dut, jende hasieran etortzen zen, eguneko menuko jatetxea zen, eta hile hasieran, menua jaten zuten, gero kopa hartzen zuten, eta izer. Eta hilabete aurrera joanala, eta azkenengo honetan, kopa eta horrek murrizten juten ziren, tragoak ere murrizten juten ziren, eta nabaritzen zan pila bat. Eta honekin berdina, hor beste teoriak esaten du, zehola San Pantaleon, eta santuarekin zekusia daukala juntzala, eta eskatu ziela baserritar batzuei zerbait jateko, eta hauek eskaini zioten niokiak, ez? Eta berak eskerrak eman nahiaz nero, oso usta oparo eman ziren, eta horretik, izan zanez, 29 batean, hortik aurrera, 29etan beti niokia prestatzena. Baina ziur ia euneko eunean izango da hori. Beste teorianik zentzado gixau izango zala. Inokiak zerbait badukatera merkea dela, eta esan dagoa, Argentinan italiar imigrazioak pasta eraman zuen, eta baita inokiak, eta jenteak uste du askok inokiak pasta dela, baina ez da pasta, ez daukaz ikusi pastarekin. Eta hortin atorrela, hile bukaeran ja gerriko estutu behar dela, eta merkia zer dira? Inokiak. Hori da, niokiak eta, barazkixak, bustana ez jato oso merkia pentsau, baina... Ez da merkia, ez. Noixian behin jaten den gauza bada, egisa da, holan bustana saltzan, ez tozula, ez dakit, taperrian eramaten lanera ostegun baten, ez? Geixau izeten da, asteburuko gauza, ospakizun baten gauza... Atzegon zinen hitzeiten, hitzein gendun, hori oiaskoa, nola, likaduran industriak sortu duen oiasko mota hori, zeituan handitzen dara. Industria horrek zoritxarrez, ero zorionez, nik uste du zorionez ez du lortu 3 bustaneko behirik ataratzea. Momentuz! Atarako baten behiak eta txalak 3 bustanekin jaietzen dienak, eta orduan, gehiago egongo denez, orduan nik uste dut merketingoa da, baina hori dena bezala, gutxi dagoenez,
Bueno, eta kalidadeko produktua denez, eta bakarra daukate. Oraingoz bakarra, lehengunen masaiekin esaten genuna, ez? Ba, masaiak bi bakarri dauzkate bakarri. Ba, bustanakin berdina, bakarra. Horren, zingo dio. Bueno, hementxe, gatza botako zau, eta hasiko gara, bueno, baina saltzia itxen edo gixatua, ez? Horretarako. Ara gixa? Barrura. Ze gixa botako zau? Gogoratzen duzu, laburpena? Horrek daukan beroakin, egarri eukin behar dut bai edo bai. Bauka, bai. Bauka egarrixa, gainera, ardo beltzana dauka. Ez hau ezta? Ardo txurixan da, bai, txala itxen dauz gunean, beti, ez? Ni beltzakin, beti peia, txerrikian abada, zuriakin, bestela, beltzak. Ni txerrikixa be bai, bueno, piezan arabera, Bai, igual txerri honek masaiak itxe itxut, ardo beltzakin be bai. Hemen txe. Zuria. Hori, esan dakoa, ardaua. Gero, tomate kontzentratua bai, tomatea gehitu dutzagu, baina nahi dugu tomate sapore holan sakonaua, berez. Hau, barrura. Eta, salda. Salda botako, hori, litrotxo bat, edo estali arte behintzat, bai. Eta gero, egingo duguna da, salda hori murriztu. Hori gero, Osa, behin egin da dagoenean. Hori da, ingo irabiatu, horregatxik ez ditugu hau zera, barazkixako lan fin moztu. Txoina. Hemendik. Gaiu zarra hauek, laro egarren amarkadako hauek. Ez dutela kontrolatzen nik. Ez dut esan hori inundik inora. Zelan pentsetan dozu bestela? Enjotela? Hau. Egin jadeko zeda? Egin jadeko zeda, ezkenian hau ordu bat egon bida eitzen. Vale. Beraz, horren kopuruan erdixa nik goixien egin jot. Kendu gotzuta orduan? Ez du behar horren goz? Bueno, utzi, txen. Utzi, Pero igual norbaitek eramango dau, behitxu hor da bizeskoak altzatzen. Eta nik altzatuten lehena. Hau izango zan lehiaketa bat horietakoa, ez da izu, zein eman behar zaion? Gudaki umateko olako kaldera bat irabaziko luken da, nintik, Zein nahi du etxea, bukatu baino lehen, eta! Eta bitxu, hau kolagenoa zigorrek esan dauena, hotza geratzen danean, ikusi zerako oso gelatinosoa, eta orduan ontxe, hotza dauela da, eskuak hemen, sartu alditxugula, bueno, errebarik, mamurtu ingo, eta, horretarako bidau egosketa ondixa, ze hau da, aragixai, ezurrai pegauta dauen aragisa, eta hori da, lagun gauzari goxuena. Beti egisa esan epela duenean erresa bada, baina holan ondo egosita badau hotza duenean baita ere. Bai, desegin itxenda segitxuan, ze azkenean... Hor, Patri, inokiekin baduka beste anekdota bat. Bai? Egi esan tipua ezai batera ondo erortzen, baina... Zein, zukaldari hau, nik esan dutena? Ez. Gaur egungo Argentinako presidentea, Javier Milei. Bai. Milei, horrek, hoeta beratzia eta inokiarekin, baduka zekusia, horrek, estatuko funtzionario alper direnei, bai, inoki deitzen die. Bai. Ze ez dute ezerreiken eta kobratzera, hile bukaeraren hoeta beratzean beti juten direla, agertzen direla, ez? Orduan, eta hola deitzen die, horrek inoki guzti horiek ez dakiz zer, danak despedituko ituken aurretik eramango itut, ze ez dute ezerreiken eta hori bai, hile bukaeran hoeta beratzean han agertzen dira kobratzera eta hortik tiraka, imaginazio ere honek, bota dio eta inoki deitzen omen dio. Berez, esan geike tradizioa inokiena hogeita beratzekoa badala Argentinan. Bai, oraindik mantentzen da gaur egun hogeita beratzean inokia. Ez da teoria bat, olan, sondeokan itxen dabe. Bai, guk hogeita bira aurreratu du, guk, Euskal Herrian olako diturarik ez daukagu, gaur hogeita bira, eta inokia jango ditu. Eta bihar bebai jango genituzke, zegia esan inokiak gustatzen zaizkiu, nire bintzak gustatzen zaizkit, eta beteak egin nituela uste dut behin remolatxanak, zurekin egin nituen, Patri? Remolatxarekin egin nituen gorria ziren, eta gero gazta barruan zeukaten. Igual jaionekin izango zen. Ez da, dena iguratzen, baina bai, hemen egin genituen batzu. Kipula erabili duzu nontan, lantaldeko bati erakutsi nahi diot. Berak bere teoria dauka, kipulako beto gordetzeko modua zeinan,
azkenean kipula bakizu behar dute, toki bat iluna, lehorra, ezetasuna ez dute behar, ze azkenean bezala altzaiten die, eta freskoa, ez? Eta bere teoria da, oskailuan, papel bat azpian jarrita, ezetasuna kentzeko, eta hori, baina aldala bekaldea oskailuaren azpian, edo ez. Egia da, temperatura hoberena mantentzeko, 5 eta 10 piku graduaren artekoa dala. Baina nire teoria, eta ni beti ikasi izan duana, eta beti erakutsi izan duana, erakutsi izan didatena, eta ikusi izan duana, eta bueno, gehiago esango izut, horre izan ginen udapan gu baita ere, eta egia da eure beraien luzera, gorde barbaitu uste tipula, baduzten kateolako kamara berezi batzuk, bueno, oskailuan inoiz ez ditugu gorde kipula. Beti, hori, kajoi batean, sukaldean toki aldala, ondo... Tipulak esan duzu. Kipulak, parkatu. Patatak. Baina patatakin be bai antzeko, patata beluzera, zenik antzera naztik. Bueno, kontua da, kipulak ni beti aldala, lehen, esan, nire txikitako etxean genokan, kuarto txikiz, kuarto txikia zen, despensa antzeko bat, eta beti freskoa zegoen, iluna, zean etzegon ezer, lehiorik ez ezer, bai komeni da, haize pixkati ibiltzea, eta hotzara bat, ero haizeak hortartean, hotzara batean, ez plastikozko boltza batean sartuta ez, hotzara batean sartuta, hobeto egoten direla. Hortik, oskailuan nietzau ezetasuna da. Oskailuak ezetasuna badauka. Orduan oskailuan ez dauka inungo zentzurik, eta nik oskailuan ez ditu gorde izan, inoz eta gehiago gaina, espada sartu naiz eta hasi naiz liburuetan da begiratzen zeba euskatan apunteak nireak ostalaitza ikasteneko, eta gaina jartzeko, oskailuan inoiz ez ditu gorde izan. Orduan, toki lehorra, freskoa, iluna, eta haizea o pixkatero egon behar da, bueno, korronte pixka baldin badago, hobe. Kipulak hor. Eta patatekin, nik neuk patatekin. Naiz eta pixka banatuta daude, baina patatekin batera. Betxu, nik patatak beti oskailuan zigorre bakiz, nik trauma bat naukan, behin ustelduin jaten patata batzuk, eta hor garbitzen ibilintzen armaixuan. Hor zaren usaina, eta ontxe patatak, eroste ditut bakarrik, bie ditudanak, kilotxo bat, 2 kilo ez ditut erosten horrek sakutzarrak, amak eroste ditxunian arabatik, lapurtze dutzat bide ditudanak, ze traumatizatu gara geritzen nintzen. Errezetakin, tutua igotzen danetik, hau, ontxe, heitxingo, eta hemen kontauko, zera, 60 minutu, hau da, ordutxo bat. Eta hemen daukau, aragia, desegin da. Aragia bebai, olako robot batekin aldozue desegin, hori gurosuena, eta joango gara, bolatxuak eitzen. Eta honek bolatxuak, egingo duguna da gero, izostu. Bai. Eta izosterakuan, gero ingo ditugu, gnocchian oreakin bildu, egosi, eta saltzakin zerbitzatu. Oso ondo. Orduan, gutxinaka ingo ditugu. Ez da izan zen manizun, patatak, esan, ni oskailuan sekula ez, eta gaur egun ala ere, jendeai, zenba denbora izan, zenba patata erosten ditu jendeak usteltzera iristerako. Nahi dut esan, ni patatak erostera... Zer izan, astu injatela, Gaur egun eskura, euskago, kipulak eta patatak eta nahi dut esan, nik erosketak etxerako jananak astean 2 aldiz gutxienez egiten ditut. Eta patatak eskuragarria euskak, bueno, nik etxe behazpien dokate fruta den da. Orduan, patatak beharra da erosten, noa? Nik ez daukatan, jenteak esan, nik guzti jo danean batzutan hor, 5 kiloko sakoak eta patata asko jaten du jendeak. Holan saltzen da belako, supermerkatu askotan, eta gero, beste batzutan bebai, hori, ferixara soiez, ez? Lehen gogunean, esan otzuna, arrasaten etorri ziren, horrek da, Arabako nekazari bat, eta horrek zaukon, patatak, eta karo, zaukon, pixuan, eta... Saku handita makarreko gera. Granelean ez da, nik bestela, nik egia horren gustatzen zait, gaur egun egiten dutena aukera hau ematen dutena, ez? Eta nik ulertzen du jende pila batek dako oso baliagarria dela, eta hori, etxera eramatearen jana, ez? Erosketak egitea dena. Askok esan didate, eta, zigor, superrondo da, baina niko maniatikoa naiz, eta gauza gustatzen zaizkit, holan, da nik juten naiz aukeratzen dana, eta, bueno, ez dakit, egun ematean agian ingo dut, froga egiteko. Ikusiko. Baina, ez gehiagi deitzen, ez dakit nahiago nik ikustea, eta patatekin, frutaden dana noanean da holan, gaina, esaten diote batzu, gaina sautzen, noia, bera? Bai. Hori eta hori. Eta pam, nik hartutagoa, kipulak ere bai, oiek. Bueno, frutaren askotan noberak hartzeko aukera bada, baina berak ematen dizula. Niri kontrakoa, niri gustatzen jat, niri zerbitzatzea.
Hau da, nik fruta dendara noien nien, emostea zu, ez dakit, 10 mandarina. Eta nik guztetan eta berak aukeratzea, zen normalian. Bai, badaki. Bai, baina, gero, kobratzei zu gehiago, niri merkea egiten dit. Zenik hartu du lan hori. Ez dizu merkea egiten ala? Ez, niri ez. Niri ba. Zuk igual hori da, Kanariaseko banana hartu da, gero banana merkea guan presizua jartze dut zatzulako igual. Hor badu jendia horrelako gozak itxegitxula, Patri, ni azte honen itxeiten, holako gauza ikusitxot, ez dakit nolako tomatea hartu, Claro. 6 euroko tomatea hartu, eta gero €1 balio duen tomatearen botoia egon, eta bat ikusi nuen, ekon pegatina kentzen, holan, txas, bakutzen. Hori gaina, horrek grabatute, hor kamara bat olako gauzak horrek agertzen diena politika. Ziur badagoela. Errezeta, Patri. Bai, lotzabako pila bat. Ontsa ingo mosketa bat, utziko patatak egosten, hau, izoska jura doia, eta segitxuan gatoz, errezetekin jarraitzera. Bikain. Patata egosi dugu, gero pasa dugu hori, hau, pasapuretik. Betiko pasapuria. Ez dakit izen nolan bereziri dauka, baina pasapuretik. Eta emintxe daukau behitxu. Saltza birrinduta, hau eta oso murriztuta, baina, utziko bebai zu motelian hor, erabiliko dugun arte, azkenean hor, gehiago murrizten joango da. Hau da, bustanakin egondan likido hori, kontzentratua. Orduan, hau, kosinatzen, ura irakiten be, eta ontsa ingo gnokien orea, horretarako, patatak, 350, 120 irin, arrautza gorringoa, eta kasu honetan, errestabiral honetan, sukadari honek, bototzotza, gazta. Arrautza bakarrik erabiltzen da, gorringoa. Eta gorringoa bakarrik erabiltzen da, bai, eta gazta. Beraz, desberdina, guk normalian beti arrautza osua eta gazta barik. Eta ez da lehorra geratzen, holan ez da gero... Lehorra geratzen bada, bagizu ze, zuringua hemen mantendukot. Hori esan manizun, ez bota badezpada. Baina ez da, ja hor dagoen patata eta irina gehi gaina gazta botatzen badi, oraindik lehortu iten da zu. Gazta... 15 gramotxo die, ostia, ez da lan... Bai, 15 gramotxo batzu die, eta danak lehortzen duzkene. Txo jartziarren ez da, holan. Hori da, bai. Nik ere, 3 kilotxo hartu ditut, baina txoak direnez gutxiago dira, orduan... Gutxiago pixatzen da. Bai, gutxiago pixatzen da, ez, hori ez da holan. Tamales, ez da horrela. Hasiko gara hau nasten. Vale. Lehenengo hori makiekin edo egurrezko koiarikekin, eta gero eskuak besartzen baitxuzue, primeran. Klasiko handi bat, eskuak. Hori da. Orain tendentzi berri bat eta zitzeitera gatoz, berria ez da berria, baina, hau, 60. hamarkadatik ja horre Danimarkan sortu zen tendentzi bat, cohousing deitzen dena, hau da, pixua elkarbanatzea. Nik 18 urtekin unibertsitatea guan entuen cohousing ina, bai. Baina kontua da, hau da, helduen dako, ez? Erresidentziek gaur egun, jendea ja, gero eta adineko gehiago daude, eta, adinekoen erresidentziekin lotura daukan zerbait da. Zer daukate, cohousing hauek gero, kooperatiba moduan iten dutela lan, orduan, hor, kooperatiba bezala funtzionatzen dute. Elkarren artean arauak eta cohousing eskua, ez? Hemen dago, cohousingean batzen gara, ez da izen bat lagun, ez? Eta orduan, hemengo arauak gu jartzen ditugu. Eta gero baitena elektrizidadea, gaza eta hori denen artean ordaindu. Hau da, pertsona helduen egoitzara joan biharrian. Eta gaina hor gero bakoitzareko bere etxetxoa, ero bere gela, ero bere hau izan da, esango dut. Nik hori notiziatan eta ikusi izan dut, eta hori lagunen artean WhatsAppera bidali, behitxu hau, inbiko hauen ez dakize, lagunen artean joeteko, ez? Zu joango zinen lagunekin nolan bizitzen nauzixe zanean, o? Nik gero nire intimidadea baldin badaukat, agian bai. Azkenean hor batuko ziren, ez dakit, zure antzeko lagun, jendiarekin. Baina danokin joango zinen, ze kuadriatan badauz, igual 15, nik kuadria haundixa daukat. Orduan, igual danokin... Patri, egunerokotasuna zure bikotearekin zein maite duzun pila bat eta egunerokotasuna gogorra da. Zure kuadriarekin, nahi dut esan, gogorra, esate bada, nahi dut esan, eraman behar da, gauza batzuk ikasi behar ditu, eta denarekin, nahiz eta doz ez eraman,
aurrera egiten da, konpontzen zara. Kuadriakoekin kuadriakoa segaiti maite ditugu denok pila bat. Kuadriakoekin da parranda bota, kriston juerga, afaria, geroz da bizer, eta gero bakoitza bere txera da. Eta ja, hor bukatu da. Bakotza zurrunga bere bikotean dako, komuneko usaitxarrak, katxarroak zikinduta garbitu gabe usteak, eta hori etxean gehatzen dira. Orduan, kuadriakoekin ondo eramatea oso erraza da. Baina, elkarbizitza azkenean, eta hemen, pixka da, elkarbizitza kakotza artean, ez daude denbora guztian elkarrekin, zekero hori bakoitza bere, esan dezagun, bere gela, ero bere txetxoa izango luke, ez? Orduan, gauza batzuk, banatzen dituzu besteekin batera, baina ez eguneko 24 orduak eta hori. Ulertzen dut. Orduan, kontua da, honek behar da, jente bat, behar baduzu jasaintza bat eta ez dakit, eritasunen bategatik ero, argi dago, agian erresidentzia baten hon behar duzula, ez? Baina bestela, erizaina be kontratau zeike holan danok batera, eta listo. Eta, zuk, hain ondoko sinatzen bozuek, kontuz, ze igual, zukalda lanetan bebai jarrikotzu hori deskantxo baino. Eta gustora. Hori da. Ni bintzak gustora hortan. Ez tokotara zoi. Bentsein jo, tolako inokien, orea, azkenean ez dala lehorra geratu, nahiko umera geratu da, eta eskuekin. Holaxe, zabaldu, bolatxo bat erdixan, izostuta dagoenez, azkenean askoz behobeto lantzen da, eta bolatxua, hau da, txo jarri hotzagu, honei be, bolatxo, baina, txikixa ez da, razioko, nipentzatot, 3 edo 4, izamiko zila asko jota. Gure txakurra deitzen zen, txo. Gure etxean eukien duen lehenko txakurra zen pastora saltzianoa, Altzaziako hartzai txakurra, hori bermion esaten da, ez txo? Bermiotar batek eman zion aiari, bermiotar batek, antxo deitzen diote Marinel Gaztiari, itxasontzian deitzen zaio, eta haren omenez, txo jarri genione izena txakurrai, 10 urtekin erabiltzen da, negarra handia bota genituen etxean, ze hori izan da, etxean gehien izan dugun, urte gehien bizi izan den txakurra, eta, egia zan, etxean eukileko ez da txakurra, hile pila bat, eta hori, baina, nirekin denbora gehien egiten zuenez eta nik denbora gehien kalean egiten nuenez, normalian kalean egoten zan gehiago. Kalekumia. Bai, ni bezala. Eta, hemen inokiak egin behar ditugunean, hor, egizue inokien teoria zuetako, egin baditzu etxean inoiz, izaten da, egostera botatzen dituzune, eta bere pisuarekin bera juten dira. Horrek, 2-3 minutu egosten daudenean, gora altzatzen dira, ez? Hor badago teoria bat esaten duena, altzatzen direla gora, burbuiak gorantza altzatzen dituelako. Ez da, egia da, momentu batzuetan, gora eta bera egiten dutela, gora eta bera, baina behin goian geratzen direnean denbora guztian hori da egin da daudela. Eta izaten da normalean hori 3 minutu, 2 minutura. Baina denak goian daudenean izan behar da. Eta hemen gomendagarrixa eskuak bustitzia niokeak itxe dituzunean, zebestela hau betxu itxatxein jat, ontxe eskuak, ja. Partxen bajarri eta listo, ez? Hori da, uretan sartu ditut eta askoz be hobeto. Orduan, nengo ditugu. Hauek ez dakit dena, Patrik, duda bat daukat. Esan. Hauek pixua daukat, karo, horre... Hauke bai. Behiak edatuko gete die. Nik bideoak ikusi duen da altzatzen die, Ikusi nion nola eta gora egiten dute, Nola bait? Lortzen daue altzatzia, orduan, betxo. Ingo itxugu. Hau. Uretara, uretara. Botako itxugu gure bolatxuak. Eta bitartian joango gara, saltza itzen. Saltza izango da, oso erresa. Berez, saltzak eramaten dau bakarrik gurina urtuta. Eta gero, inokiak jartzen ditugunean sartaginean, bai botako zagoela krema apurtxo bat, eta gazta. Saltza izan, eukingo du, bustanaren saltza gehi beste bat egingo duzula. Bi saltzatxo. Bale. Bai, bi saltzatxo. Orduan, bata izango da gurinana, eta bestia, honena. Beraz, itxoingo igual apurtxo bat, hau urtzen, hau betxu, hau aia, ataratzen dabil edo gora dabile itxe. Hori da, burbuiak egin gorantza, baina, karo. Pare bat gehiago egingo ditut, hemen geratzen dienak, da nik uste dut taldiak bai gure dagoela, beraz, egingo ditut gehiago, eta etorriko garaia, errez da bukatzen. Nirea benetan oso azkarra da, orduan, hau ondo ikusi behar du nola iten den, ze nirea titengo. Oso ondo. Betxu. Hauek Titanicek ez bezala, aguantatzen dute goian. Aguantatzen dabe, eta jarriko ditxugu ontxe, gurinetan apurtxo bat, txigortzen edo saporia emoten. Bai.
Eta hau razioko, aragibolekin ibiltzen garen bezala, igual 3 edo, 3? Zuk zenbat esaten? Bi! Bi! Ez haitxe izan miserablia mote. Baina segun ze jamarruzun, betikoa, da? Eta gero honen ondoren zer, oin zer, ez negain lodia bota behar diozu. Hor, gurina dauka, gero gazta. Hone betetzen dau, Bakit. Bai, nahi duzan. Motza vuelta be bai. Hombre, betetzen da, baina beti izaten dugun bezala. Plater bakarra baldin bada, hori edo aukitzen bozu hasieratik. Hau ze izango zen, alatabe? Lehenengo platera, bigarrena? Nietzako bigarrena. Zuretzako bigarrena? Nietzako bigarrena. Bai. Nietako igual lehena, ze pasta eta arrozak eta horrek lehenak izan. Ja, baina hau da, txerri, nola da, bustana patatakin, patata pure batekin. Ja. Bigarren platera. Bueno, hementxe, esne gaina. Bai. Horan apurtxo bat saltza lutzatzeko, eta gazta. Baina berez, simple-simplia. Ikusten dozu. Hola xeingo hola nasi egurrezko koiara batekin. Zeitxura dukan, oin jungo da dana batzen. Eta orduan ingo duguna. Hone, peteko du risotto bat bezala, Patrizia Biteri. Bai, epi. Eskerra zara, Patre? Ez. Eskerra, beto, egia da, beto, zukadariok, holako gauzak itxitugu eta ikusten da zerrez, baina urte asko da emazkibolako, eta gure eskuarekin. Ni saiatu nuen, izan nuen, ez da izatxamar gaizkiero, eta gauza berdinak, eta ez da nahi erreza, gure beste eskuarekin eskinen horren errez moldatzen. Eta ontsi biot, hau, oinarri bezala, mentxe platerian. Gero jarriko ditugu, zenba, denga. Ez nahi dituzunak, 3. Ez? 3. Japonian bat jarriko zuten. Hor minimalistako lan euneko egun. Ez, han, baina ez gaude Japonian, padre. Hori da, guzkadexan gauz. Ni sardeskak eratatzen noa. Gero gazta purtsu bat gehiago, ez? Noski, mesedez. Eta, igual... Halako marratxo batzu gainetik. Hola, gainetik apurtxua gehiago. Hale ba, gure ñokiak, bustanakin, beteak. Horra aldera pasa barko, naiz? Tokitik ez da. Horri ona. Laban ez dakit biedoko den, ze hau? Bitxo. Nahiko bidutxo geratzen da. Bai. Tantxe patatiakin, saltzakin. Hemen, Instagramen beti holan gestikulatu inbar da esaten. Bai, zela. Buah! Ze hona, baina gur... Hau, interesan gatatzen gero taperren eramatia. Etxera. Kapurruka indarko du beste horiekin orduen ez. Beste desaminotzun esateko, ze txarra... Oso gozoa. Banik orain, honekin, ea zer iten dizudan. Hene. Zuzet tortilla gaztaz betea. Eta ez da krep zuzet famatua. Hau da, gipsi chef, bai. Sukaldario chef hijituaren errezeta bada, eta azkar esango dizuet nola egiten den, eta orain azkarrago prestatu ingo du. Olio pixka sartaian bota, eta hor arrautze irabiatua zabalduko dugu. Gazta birrindua gainetik bota, gero estali, eta beste erdian, estia laranja zukua eta laranja petxarra botako ditu. Pixka moitu, eta loitzen hasten danean gurina botako digu. Minutu bat, kanpora atera, eta gero intxaur batzuk gainetik bota ondoren, zerbitzatu. Listo. Hau berez, horrek, krep zuzetak die ospetsuenak, baina hitza edo adiera dator gurin zuzetetik, ez? Eta gurin zuzetia da, gurina azukria, eta laranja edo mandarin azukua, ez? Zerbait. Azukristakit, zuzara Frantzia Frantziako zukaldaritzako aditua. Ni hemen hau itxoiten aber esango diazun zerriten duen honekin. Bai, egisa da, sotzekin zabiz eitzen. Karo, ze berai galdetzen du, bai, badakit hau sardezka batekin errezengo nukela, baina horrela oso guai geratzen da. Hori bera botatzen du bidea. Motelagoa bada.
Bueno, bai, baina egia esan, aizea berdin sartzen da. Bueno, espadozu eskura sardeska bat aukitzen, bai, ondo? Bai, baina eta aukeran, ni beti nahiago dut sardeska bat. Egia esan, krep zuzet, nik entzun, errezenda moduan entzun daukat. Bai, bakizun hori datorren? Ez, kontatu idazuzuk. Nik hemen olioa ireki dut, eta esan dakoa, ingo duena da... Tortilla frantzesa bat. Bai, bueno, antzeko zerbait. Hemen inbar duguna da, temperaturaekin jolastu, ze behar du zu motelean, eta erdi batean esan dakoa. Gazta freskoa, mamurtu dugu. Ba, betxu, errezada da Eduard Montecarlo, hau da, garai batian izan zen, bueno, ba, Galeseko printzepia. Bai. Eta bera joan zen, erresuma batuko jatetxe batera, eta beti gertatzen da moduan istripuak, ba, sukaldariak krep bat zerbitzatu zauen, mandarina likoriakin, edo laranja likoriakin, eta errein jakon bat bat. Ai, ama. Gero konturatu zen, zapore hainona zaukala, ba, bera eman zotzala, Eduard Printzipiai, eta Printzipiak Suset deitu zautzan, ba, zaukalako lagun bat, eta lagunan alabiak Suset izena zaukalako. Hala. Teoria apur bat, ez dakit, zaila, ez? Baitu, zaila dana da, gozo batean piper beltza. Eta piper beltza bota iten dio berak ere. Gure gipsi txefek. Bueno, marruixak niri piper beltzakin gustatzen jate, bai. Bueno, ba, hor, gazta, gero, larainaren azala, eta bota dio baita piper beltz pixkat. Berak, errezetan ez du botaten laraina patxarra. Baina nik, bakizu, niko rebeldean naizela. Eta orduan, larainan patxarra batek, honek beste ikutu bat emango dio, eta hemen ingo duguna orain. Laraina erdinen zukua, eta gero estia. Bitxu, postriak beti esaten dugula, jo, eske ez dut postrerik ingo, ze pila bat ardauko da, beste labian bebai, ba, denbora pila bat emango dugu, baina hau, tita bitxen da, segitxua? Hau, koiara, zer, ez dauka ezer. Hemen, esti pixka bat, eta oin, utziko dugu hau, eta ikusiko duzu, oin ja, temperatura bai igoko diogu, eta nola, karamelatzen jungo dan, eta hala ere, behin, lurrundu zaigu hemengo patxarra, eta ingo dioguna da gero, gurina botako dio, eta gurin horrek bai ingo duela, gorputza emango dio. Gero, intxaur batzuekin zerbitzatu, eta ez dauka... Misteria hundirik. Misteria hundina honekin ikia da. Hau da, misteria ondina, ze necesidade honekin itxeko gizonak. Bueno, guk kasu indiogu, eta hemen buelta emango diogu, eta, gero, esan dagoa, botako diote, bestaldetik. Gurin pixkat, eta loditzen jungo, moitzen dugu bitxartean. Ba, bueno, necesidade ez, baina herbereetan bebai badau enpresa bat, deitzen dela Fooditif, eta horrekin dabe, esti batzuk, frutakin. Orduan, fruta nola nasalakin eta heltzen die hartzidura puntu bateraino, nun bihurtzen dan oso meloso bezala eta testuria hartzen dago estixana, eta dabiz, fruta esti batzuk testeatzen. Ze esaten dabe hori guztixok jakina da, estixa, gero ez da garestixa joan bidala, ze erlien populazioa bai geizten dabil pila bat, ez? Orduan, ordezkatzeko. Esaten da bai jasangarri xagoa dela, ze azkenean fruta bai aprobetxatzen da, dauen dana, eta tira, probiko, ez? Bai, zerrenda handia egiten ari gara hemen Patrizuketan, probatu berdeko gauzak, bainilla berdea. Haibeze gauza dabiz asmatzen, probiko dugula. Bai. Alako batean, seguruenik probatuko dugula, eta beti esan duguna. Lortzen badu, txorien ere karriko dugu, eta gero, esango dizu, ze moduzkoa dan. Ekusten duzu, loditu zaigu pixkat, eta orain, txotxakin zain nola atatzen duen, atara iten du, horrela... Praktika kontua. Bitxu golan tolestuta, bitxu golan bebai forma politxa monda. Baina, berak, zabali jartzen du. Intxaur batzuk, txikitu eta gainetik, horrean murriztu bitxartean, eta esan dakoa, krep bat ez da, ze berez errezeta esan dakoa da krep hore bat, eta krep hore azkenean magizu dela irina, esnea eta arrautzak, eta gero, azukre pixka batero, baina da, tortilla batekin, tortilla gozo bat jango du, kasu honetan, eta barruan, noski, betegarri moduan, teorian horregongo da, eta gero jarri behar du, bera jartzen duen arpegi, jartzen duela da. Eta ez esaten dau beti? Ez da izaten dugu. Bai, esaldi badauka, Gypsy Chefek beti.
bestial. Ba, horreztu ez dioten zuten hori esaten. Ez? Beti txenda berdina. Bueno, hemen daukazue gure zuzet tortilla gaztaz betea. Azkar, eta zuentzako, eta mundu guztien dago. Sardexka dago izan dako. A ber, Biteli. Bitu gainera gaztakin orze, o no? Eta gazta freskoa da, bero, kasontan, Jateko modukoa? Pikoño. Oin, bilatzen nahi naiz bestialan dago lako ditz euskaldu bat? Basatia, ziko, zeokau. Bai. Bueno, piper beltza eskako igartzen, oso goxua dau. Ez da bigartzen. Estia dauka zaporedina, tortillan testura da hori, bai? Laranja bai berikutua. Eta bixar astia bukatzeko, hona etorriko gara, barikua, etorri gurekin. Bihar arte. Benetan, bomba bat izango da biharko eguna.